Momentu honetan bere pisua dauka, epaitegietan ere hor dagoelako, eta hor azpimarra egingo dugu. Baina baita ere, lehen aipatu dudan bezala, Hitzako biztanleen azterketa medikoa adibidez, inguruko jendearen osasuna ere bai, da langileen eskubideak ere bai. Plataformak oroitarazi duenez, auzokidek osasun azterketak egiteko eskatu zuten. Eta bai Eusko Jaurlaritzak eta bai gero Zaldibarko udalak ezetza erantzun zien. 37 bizilagun dira guztira. Bestalde Luiziarekin argitu zen Eitzagako zabortegian pilatu zen irregulartasun meta. Hala nola baimenik gabeko isurketak, bereizigabeak, zabor arriskutsuak edota argitaratu gabeko baimenak. Testuinguru horretan Zaldibarko zabortegiak itxita behartzuela ondorioztatu zuten perituek. Ohartarazi zuten akatsak, utzikeri eta kontrol egokiaren falta pilatu zirela zabortegian. Europako batzordeak baina babestu egin du Eusko Jaurlaritza. Batzordeak bitan zehaztu du Jaurlaritzak legedia bete duela Zaldibarko zabortegiko hondamendiaren aurretik eta ondoren. Espainiako gobernuak lehiaketa publikora atera du Gasteizko Arana egoitza zaharrean errefuxiatuentzako zentroa eraikitzeko obra. Otsailaren 2an estatuko aldizkari ofizialak argitaratu zuen migrazio estatu idazkaritzan. Izan ere, urgentziazko izaera eman dio izapide horri. Hau da, eraikuntza proiektua idazteari eta eraikina birgaitzeko lanak egiteari. Proiektua Espainiako gobernuaren berreskuratze eraldaketa eta erresilientzia planaren baitan kokatzen da, eta 2023rako aurrekontuetan jasotzen da. Aurreikuspenen arabera espero du lanak uztailean hastea, gauzak horrela 2024rako irekitzea aurreikusten du. Azken albistea ailegatu da PSE eta EAJ alderdien arteko polemika amaitu ostean. Hala ere, EAJak ez du oso ondo jaso Espainiako gobernuaren azken erabakia. Lantalde bat sortzea eskatu zion Madrilgo gobernuari, baina ez zuen jaso erantzunik. Hori dela eta kritikatu du emandako aurrera pausoa eta azpimarratu du babestuko duela EAEko modeloa. Beraz, EAJaren jarrera proiektu honen aurka izan arren, aurrera eramango dute Madrilgo gobernutik eta momentuz ez du lantalderik osatuko. Hori bai, gizartearen iritzia eta galderak entzuteko prest azaldu da gobernua. Eta astelehen honetan Arana gizartetzean bilera antolatu du auzoko edo Gasteizko lagun guztien galderak erantzuteko eta proiektuaren zehetasunak azaltzeko. Urte asko pasatu ditu lurrak gizakiarik gabe. Lehen gizaki agertu zela 3 milioi urte baino ez dira igaro. Pentsal, lurra duela 4,5 milioi urte sortu zela. Historian zehar gizakiaren evoluzioa ezagutzeko aztarna oparoak gordetzen dituzte gure leize eta aztarnategiek. Arrasateko lezetxikin esaterako, Euskal Herrian bizi izan ziren 3 giza espezien aztarnak aurkitu dira,
beste hainbat animalia desagerturekin batera. Heidelbergensia, Neandertala eta Kromañoia. Horrekin leze txiki, Iberiar penintsulako aztarnategirik aberatsena dela esan genezake. Leze txikiko aztarnategia zerbaitegatik bada garrantzitsu, hori da Euskal Herriko giza aztarnarik zaharrenak aurkitu direlako bertan. Orain dela 150.000 urtekoak. Gaur hasi dira Frantziako Asamblean pentsio erreforma eztabaidatzen. Frantziako lehen ministro Elisabeth Bornek esan da zuen bere proposamena negozia ezina zela, baina oraingoan planteatu du 20 eta 21 urte bitartean kotizatzen hasi direnak 63 urtekin erretiroa hartzeko aukera izatea. Hau da, gutxieneko adina baino urtebete lehenago. Hori adierazi zuen Journal du Dimanche egunkariarekin egindako elkarrizketa batean eta gainera azaldu zuen akordio baten bila dabiltzatela eta gehiengoa nahi dutela pentsioa reformatzeko. Edonola ere protestek jarraitzen dute eta bihar greba eguna dute Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Pentsio reformaren kontra milaka pertsona kaleratera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Baionan manifestazio jendetzu egin dute erretreten erreforma injustua hau erretiratu lelopean. 17.000 lagun inguruk egitasmoa gaitzetsi dute sindikatuen arabera. Ikusi da aurrekoan bezala, baginan jende pila bat, eta gaur ere nik uste dut jendea etorri dela ongi, eta guretzako biziki importantea da kalean egotea. Sindikatu eta eragile sozialek erretiro hartzeko adina 62 urtetik 64 atzeratu nahi duen Elisabeth Borne lehen ministraren erreformari ezetz esan diote. Bien bitartean, Bornek dio pentsio hartzeko gutxieneko adina 64 urtera igotzeko plana negoziezina dela. Horrez gain, pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea proposatu du Parisko gobernuak. Astelenean, heldu zen pentsio reforma Frantziako Asanblera eta otsailaren 6an hasiko da eztabaida. Hala, pentsio reforman eragiteko beste 2 greba egun gehiago iragarri dituzte sindikatuek, otsailaren 7 eta 11. Macronen gobernuaren hitzetan gaur egongo pentsio sistema defizitarioa izango da hemendik urte batzuetara, eta horrek justifikatzen du erreforma egin behar. Hala ere, sindikatuek diote egongo sistema osasuntsu dagoela. Ikusita erreforma hau, egin nahi duen erreforma hau erabat injustua dela eta erabat antisoziala dela. Bada grebez gain urrengo egunetan mobilizatzen jarraitzeko borondatea erakutsi dute sindikatuek. Importantea da kalean egotea ere. Ikusi behar da, hemendik aintzina ere nola jarraitzen duen dinamika honek, mobilizazio eta greba egun hauek, baina nik uste dut era batera edo bestera zerbait gehiago ere egin beharko dela, baldin eta nahi baldin badugu gure aldarriak eta gure deialdiak eta gure aldarrikapenak eta entzunaraztea. Hitzarmena negoziatzen daudenez, ez dela egia, kuota igotzen diete usuarioei, horrek suposatzen du 6,5 edo 10 baten tartean igo gera eta 300 euro hilean. Gainera, egotzitan langileen hobekuntza batera dala, ez? Eta iruditzen zaigu oso mingarria horrelako argudio bat erabiltzea gezurra denean. Guretzat publikoa izan beharko litzateke zerbitzu bada eta ez du egiten. Halere, behin dirua eman da, kudeatu behar duzun zerbait da, ezin duzu utzi eta alde batera utzi parte hartu gabe, ez? Euneko 12,5ko igoera bermatuarekin eta gainera iraunaldiaren amaieran KPIa 12,5 horretatik horren gainetik eratuko balitz, bera ere eguneratua izango litzateke. Orduko jetxiera izango du 2025ean hitzarmenak, orduek edo lan ordu ez eramatela izoztuta,
eta besteak beste ere lan istripu du lan gaixotasunekiko osagarriak 8 hilabetetik 10 hilabetetara pasatzen dira. Urtarrilaren 21 Arabako Mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu zuen. Espero zen baino askoz beranduago izan da. Izan ere, urriaren amaierarako aurreikusita zegoen Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartea bilera batean biltzea, kontseilua osatzeko eta estatutuak sinatzeko. Aurrera pauso hori beharrezkoa zen aurtengo uzta Arabako Mahastiak zigilu berriarekin merkaturatzeko. 2022ko urrian Eusko Jaurlaritzak onartu zuen behin-behineko baimena. Horrekin, zigilu berriaren alde dauden upategiek, euren ardoa Arabako Mahastiak izendapenarekin merkaturatu dezakete, baina soilik estatuan. Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan. Zeinek zenbait erabaki hartu ditu Arabako Mahastiak zigiluaren sormena oztopatzeko. Bestalde, Arabako Foru Aldundiak berriz ere azpimarratu du zein den bere ustez bide eraginkorrena. Trabajando en un marco descentralizado, tutelado por las administraciones vascas, con la colaboración del Consejo Regulador Rioja. Y que esa es la ambición silenciosa de una amplia mayoría de riojalavesa. Arabako Mahastia Kontseiluaren lehendakariak, Emilio Agillok, azaldu duenez, izena emateko epea zabalduko dute, nahi duten upategiek eta mahastiek zigilu berriarekin merkaturatzeko. Lo que llamamos vino de parcela, ¿no? Entendemos que cada parcela tiene su peculiaridad y da sus vinos diferentes. Hala ere, merkaturatzeko mugak ez izateko, Europatik behin betiko baimena ailegatu behar da. Hala ere, Abrak maiatzean egin zuen eskaera eta oraindik ez dute erantzunik jaso. Beraz, momentuz eta ezusteko horik ez badago, aurtengo uzta Arabako Mahastiak izendapen berriarekin salduko da estatuan. Labrazako eta Zazetako parke eolikoek ingurumenaren alorrean argi berdea lortu dute. Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera, instalazio berriztagarri horietako bakoitzak 40 megabateko potentzia du, eta Euskal Autonomia Erkidegoan 2006tik abian jarri diren era horretako lehen instalazio eolikoa dira. 3 proiektu eoliko zari gara eta 3 bideratua dute ebakuazio linearen konexioa lehendik dauden azpiestazioetara. Jaurlaritzak deritzo horrek ingurumenaren gaineko eragina murrizten lagunduko duela. Sortuko den energiarekin 107.000 etxebizitza baino gehiago hornitza aurre ikusten da. Azken xehetasunen berri eman du Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuak eta nabarmendu du oraindik prozesu luzea izango dela. 2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Proiektu honatzean Aixeindar elkartea dago Iberdrolak eta Eusko Jaurlaritzak energiaren euskal erakundaren bitartez osaturiko elkartea. Bestalde jakina da Arabako Foru Aldundiko ingurumen eta hirigintza sailak beste bi erakunderekin batera mendialdeko biodibertsitateari buruzko azterlan bat egingo duela. Testuinguru honetan Arabako mendiak askelkarteak kontzentrazio bat egin du kanpezon. Babestu beharko litzatekeen biodibertsitate ugaria eta aberatsa duten ekosistema naturalak dituzten habitaten foru politika erratiko eta suntsitzailea salatzeko. Arabako Foru Aldundia Gasteizko mendietan megazentral bat eraikitzeko atea ireki izana salatu dute. Horren eraginak atzeraezinak izango liratekeela iritzita. Ildo horretan naturgune biziak, osasuntsuak eta bioanitzak aldarrikatu dituzte. Hartu genuen deliberoa. Jondan urtahilean esan genuena. Kosta ala kosta, desobedientzia zibiletik, jon eta jakesen askatasuna eskuratzeko alegin guziak egingo genituela. Hemen etorrikira uztegira gure ekimenaren zilegitasuna aurkezteko eta segidezagun Euskal Preso eta Ieslari guziak etxan izan arte.
garen aipatzen zera da esplikatzea uztailaren 23ko deialdia eta 11 auziperatuei leporatzen zaien ekintza eztabaida orokor batean kokatzen zela, hau da nahi izan dute Euskal Herriko prozesuaren, konponketa prozesuaren inguruko isilunea salatu eta berezi. Es el derecho que han conquistado las feministas en las calles y el consentimiento no se toca. Ostiralean Bilboko portura heldutako 20 tanke blindatuak gaur abiatzekoak ziren Ukrainarantz. Hala ere, Madrilgo gobernuak jakitera eman duenez, arazo logistiko batengatik bihar abiatuko dira. Hemen Bilboko portuaren parean aurkitzen gara eta ez dago tankeen arrastorik. Hori bai, azaldu digutenez galeatik zertzobait ikus daiteke. Asteartean Ukrainara bidaliko dituzten M113 ibilgailuak, soldaduak militarrak garraiatzeko erabiltzen dituzte eta bakoitzean 13 lagun sar daitezke. Hori bai, ez da Madrilgo gobernuak egiten duen lehen bidalketa. Irailean beste bat egin baitzuen eta udaberrian Leopard motako beste 2 tanke bidaltzeko asmoa baitu. Horrek guztiak zeresana eman du eta Gerrari Ez plataformak protesta egin du hemen, Santurtzin. Deialdira hainbat medio gerturatu dira eta ertzaintzaren presentzia nabaria izan da gainera. 4 furgoi egon baitira. Hala Gerrari Ez plataformak salatu duenez, Espainiako gobernua Ukrainako gerra elikatzen ari da. Ukrainara armak bidaltzeari uko egiten diogu. Izan ere, gertakariek erakusten dutenez, horrek gatazka gainditzeko eta Europa Errusiarekin gerrara bultzatzeko baino ez du balio. Euskal Herriak ez du ahazten Gernika eta gerrak herritar zibilentzat dakarren sufrimendua. Horregatik, alde bateko edo besteko errefusiatu eta desertorei elkartasuna adierazten diegu. Eta Espainiar estatuko gobernuari exigitzen diogu ahaleginak egin ditzala berehalako su-etena lortzeko eta Europa erdialdean bakea sustatzeko. Bildu gara hemen, guztion Iruña para todas plataforma aurkezteko, duela hilabete batzu biltzen hasi ginen, gu guztiok udalaren partetik ekimen desberdinak aurrera emateko baimenen debekua edo aldaketak jaso genituelako,
Eta, justo ere aurreko astean, auzoak plataformak jaia jende aurkeztu zuenean, mahai gainean jarri zuen udalak jaietako, ekimenak eta jaietako, auzotako jaiak aurrera emateko jartzen zituen trabak, guk gaur auzoak plataformaren testigoa hartu nahi dugu, eta plataforma hau aurkeztu denen artean, erantzun amankomun bat emateko udalaren debeku guztiek. Hogeita hamar bat urte atzeratz egin behar dugu. 80. hamarkadan Jose Bikuña Agirreatondarrak zuhaitz eta zuhaixka mota ezberdinez zurak jasotzari ekin zion. Ordutik 125 espezie bildu ditu eta orain eta Uniker Kultur Elkarteak Bikuñaren egur bildumerekin erakusketa antolatu du. Ni oinarriko ikasketa bukau eta 14 urtekin baserrin hasi nintzen gurasoi launtzen. Baserrin jaioa naiz, 1935 otsailaren 27an, eta 14 urtetik 23 bitarten baserrian haitu naiz. Baserriko ekintzabietan atentzio izugarri deitu zin, baserritarrak ilargikin zeukaten hartu emana. Edo zen gora beratako fikatzen ziren ilargin, bai azieteko, bai landarea jartzeko, bai zuhaitza botatzeko, eozin gauzatako beti figatzen ziren ilargin. Horrek sortu zein har bat, eta har hori nahi dio pixka bat eantzun, jubilatzen aurretik hasi nintzen, mendia joan, zuhait mota desberdinei adarra moztu, eta horiek jartzen hemen ikusten intezuen bezala. Eta gero, horiek noiz bota, importantea hori zan, jakitea. Gue arbasoak ibiltzen zuen formula zan, osto koskadunek, osto zabalak, eta osto kizkurrek bota behar ziren hilberan. Eta osto luxek, eta koska txikiko horiek hilberrin. Horiek nahi dudaba sortzen zidaten. Koska horien mugea nunda, koska hundik eta txikik, tarte. Orduan, izan hon aukera bat, azpeitiar tipo baten iritzie jakitiko. Horrek, oinarritzen zan, egurre transversalki moztu, eta azalan ondon balin bat zeuken kolore desberdinetako biribilduna bat, hori esaten zioten gizena. Gizena zutena bota behar ziren hilberan, eta gizenik ez daukatenak hilberri. Esate baterako, aritzak badauke, gaztinak ere badauke, pagoak ez dauke, altzak ez dauke. Hemen Euskal Herrin daun, zuhaitzik, zaharrena, seguroik asko da agine, egurre dotorea, gorra, dentsidadea harri bezalakoa dauken nahia, hori botatzezu trunko bat ureta eta harri bezala azpia juten da. Eta behin, zorian gebiltzela, hango monastegi baten, erakutsi ziduten, zoru bat horren oholak indakoa, ikusgarria. Haren brillu eta, haren kolorek eta, zan ikusgarria. Bai. Guk hemen itzaldi bat izan gendun, unibertsitateko tipo batek emandakoa, harrek azaldu zion alderdi onak eta txarrak. Eta alderdi ona baino gehiago dauzke txarrak. Eta horren esperientzie badeu, horrek oston hemen dauke olioa, eta hemen da izugarrizko zueilea. Horren esperientzie Galizialden izan dien zute gehienak eta Portugalen izan die arbola mota horrenak. Orduan, hori jartzea mehezio, hor da.
alderdi ona aguro azitzen dela eta papelerako erabiltzen da eta bale. Eta gero esaten dute baita ere ez dula berriz aldau beharrik, baina hoi ni duda egiten dut. Aldau beharrik bere altzumatatik etorrikoa, baina ez aldautakoa bezala. Donostiako Tabakalerak Ibolai erakusketarekin hasi du 2023 denboraldia. Optikaren eta balistikaren historiaren ikuspegi kritikoak planteatzen du, eta jatorri ezberdinetako 10 artista garaikide baino gehiagoren obrak ditu ikusgai. Erakusketaren oinarria inoiz neutrala ez den begiradari eta balistikari buruzko azterketa bada, eta aurrerapen teknologikoek optikaren aurrerakada ekartzeaz gain armamentuaren garapenean ere baduten eraginari buruzko azterketa kritikoa jorratzen du. Ildo horretan hainbat kontzeptu lantzen dira erakusketan, hala nola subjektibotasuna eta alteritatea, proiekzioa eta ikusgaitasuna, gardintasuna eta opakutasuna, baita kontzeptu horiek politikaren arloan dituzten ondorioak, besteak beste arraza eta generoa. Proiektuaren komisario lanak Ana Teixeira Pintok eta Oier Etxeberriak egin dituzte, Reina Sofia Arte Zentroa Museo Nazionalarekin lankidetzan. Eta adi, ekainera arte ateak zabalek izango ditu Ibolai erakusketak. Alpinistentako dagoen munduko txoko eta baser politenetariko batean geratu zara, betirako mendiak dezakatu. Amaia, gailurretik gora gure izarretan zaude. Bai, badoa, Martins, Lizi! Bai! Bai! Hortxe duzue, Martin Lizi!
12:30 pasata dira, beraz, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurean gonbiatu nagusi gisa dugu Garbine Aramuru, LAB sindikatuko koordinatzaile orokorra. Kaixo, eta ondo etorri? Kaixo, eguerdian. Tira ez, komentatu dugu hasi aurretik nola bazatu zen prentxorreko bat eskaintzetik, hezkuntzari lotuta, zer da bertan azpimarratu duzuena? Bueno, guk denbora daramagu esaten hezkuntzak eraldaketa sakon bat eskatzen duela, eta eraldaketa horretarako, batez ere, bi elementu kontuan hartu behar direla pentsatzen dugu, eztabaida hori irekita dago, batetik hezkuntza legearen eztabaida, baina beste alde batetik ere, ezinbestez langileen aldarrikapen laboralei ere erreparatu behar zaiela iruditzen zaigu, bi kontuak bai ala bai elkarlotuak daudelako, ez? Lege aurre proiektua aurkeztu zenean, LABek aldarrikatzen duen Euskal Eskola Publiko Komunitariorako bidean hezkuntza legeak transiziorako aukera emango badu hainbat hobekuntza behar zituela ikusi genuen, guk sare publiko bakar, burujabe propio deszentralizatu eta euskaldun baterako bide bat, transizio bat aldarrikatzen dugu, eta hor, ekarpenak egin genizkion hezkuntza aurre proiektu zirriborro hori, eta era berean ere, hasieratik aldarrikatu izan duguna da, bide horri bat behartzela langileen aldarrikapenak kontuan izateko, ez? Etzen horretarako tarterik izan, horrek beste sindikatuekin batera greba eta mobilizazioetara eraman gintuen, eremu publikoan, ikastoletan ere mobilizatu gara, eta mobilizazio horiei esker, nolabait esateko, hezkuntza sailarekin komunikazio bide bat irekitzeko aukera izan da, nolabait esateko behartu du komunikazio bide bat, eta guk esaten duguna da, iritsi dela momentua aspektu laboraletan akordio hori bideratzeko, eta horretarako hezkuntza sailari gaur eskaera zuzen bat egin diogu, sindikatuekin, mahai sindikal bat deitzeko eskaera egin diogu. Batetik hori dago, eta aipatu duzu ere, hezkuntza legea bera ere badela bestatetik, hor laster edo hilabete batzuk barru iritsiko da, zer espero da eta zer balorazio egiten duzu ez orain arteko prozesuaz? Egia esan, aipatu dut ez, gainetik aurre proiektu hori aztertuta, guk defendatzen dugun transizio horretarako utxunen nabarmenak zituen, hezkuntzak hainbat erronka ditu, euskalduntzeari dagokionez, eta euskalduntzen duen eredu baten aldeko apustu egin behar da, eta aurre proiektu horretan hainbat aspektu nahiko orokorrean jasotzen ziren, eta konpromiso sendoagoak beharrezkoak dira, gauza bera segregazioari dagokionez, beste alde batetik hezkuntza zerbitzu bat sortzea planteatzen da, baina hori ere, gure ustetan, izan diteke, gaur egungo eredua gainditu eta sare publiko bakar baterako bidea egin ordez, gaur egungo eredua betikotzeko, horrek eskatzen duena da, hezkuntza zerbitzu horretan parte hartuko duten ikastetxeen bete beharrak eta bete behar horiek kontrolatzeko mekanismoak ezartzea, euskal kurrikulunari dagokionez ere hainbat utxune detektatu genituen, hobetu beharreko aspektu asko eta asko ez, ekarpenak egin genituen, eta lege proposamena jasotzen dugunean, baloratuko dugu ekarpen horiek eta zuzenketa horiek zen neurritan jasoak izan diren eta horren araberako balorazioak egingo ditugu ez, baina bai egia esan, hezkuntza lege aurre proiektu horrek asko zuen hobetzeko, benetan egoerari heldu eta transizio bat egingo bada, eta transizio hori labentzako konfluentzia bide bat bilatzea da, gaur egungo sistema publikoan edo eredu publikoan dauden ikastetxeen hoberen hartuz, eta baita ere ikastoletatik hoberen hartuz, eta konfluentzia horren aldeko apustu egiten dugu esan bezala. Eta proposamen horren esperoan irakaskuntza zabiltzala, aurki ospatuko dira arlo horretan hauteskunde sindikalak ere ez, zer espero duzue? Guk espero dugu LABek egindako ekarpena, LABek egindako lana, LABek eragiteko, hezkuntza lege on bat ateratzeko eragiteko erakusten ari duen determinazioa eta langileen aldarrikapenak erdigunean jartzeko erakusten ari duen determinazio horrek bere emaitzak emango dituela, hezkuntzako langileek eremu publikoan hori baloratzen jakingo dutela, guk azken batean sistema publikoa ardatz izango duen eredu berri baten, sistema propio berri baten aldeko apustu sendoa egiten dugulako, eta alde horretatik esperoan, baina espektaktiba honekin gaude. Aldi berean, lehenbiztiko hauteskunde errondaia bukatu eginda ez, eta hor LAB izan da azken urteetan gehien hazi den sindikatua.
Bai, orokorrean balorazio positiboa egiten dugu. Azken 4 urtetan esan bezala gehien hazidan sindikatua da alako. EAEn 120ko langa gainditu dugu eta egonkortu gea eta komisionesekin distantziak handitu ditugu, bigarren postu horretan egonkortuz esan bezala. Nafarroari dagokionez 117an ere egonkortua gaude eta Ipar Euskal Herrian ere jaio ginenetik azten ari garen sindikatua gara, ez? Zentzu horretan, balorazioa ona da eta guk pentsatzen duguna da langileek labek ordezkatzen duen eredu sindikal berri hori balioan jartzen dutela, ez? Azken batean, aintzindariak izaten ari gara hainbat gaietan, langile kolektibo osoaren errealitateari erreparatzen diogu eta horretarako eskaintza sindikala daukagu, sindikalismo feministaren aldeko apustu sendoa egin dugu eta horrek ere emaitzak ematen ditu, ikusten ari garen bezala sektore feminizatuetan ere emakume horiek borrokan daudelako, orain sindikatu antirrazista bilakatzeko apustua egin dugu edo ekosozialismoa ere gure eredu sindikalean txertatuta daukagu, ez? Guzti hori izaten ari da, esan genezake, laben arrakastaren edo laben bilakaeraren giltza. Datozen emaitzei berazadi egongo gara. Eta horretaz aparte aurreko astean ere lanmerkatuaren inguruko azken datuak irten ziren, ez? Hor batetik langabezia, bestetik lan kontratu motak eta abarrak, eta hor politikariek Nafarroatik eta EAEtik, Euskal Autonomia Erkidegotik, balorazio on bat edo egiten zuten esan ez, errepikakorrak izaten direla datu hauek, beraz kezkatzerik ez dagoela, alaxe da? Guk egia esan guztiz kontrako errealitatea ikusten dugu, ez? Eta adierazpen horien atzean badago nolabait errealitatea zuritzeko borondate bat eta errealitatearen egoerara edo ez erreparatzeko borondate argi bat, ez? Kontuan izan behar duguna da, Hego Euskal Herriko langileen erdia baino gehiagok 1.400 euroko diru sarrera baino gutxiagorekin bizi dela, izan ordaindu gabeko zaintza lanetan ari direlako, izan langabezian daudelako, izan kopuru horretatik berako soldata edo pentsioa jasotzen dituztelako, ez? Eta egoera hori bideratzeko eta politika publiko birbanatzaileak egiteko inolako apusturik ez dugu ikusten, orain arte edo egoera honetara ekarri gaituzten politika publiko neoliberal horietan norabide aldaketa sakonik ez dugu ikusten, eta beraz, langileon prekarizazio eta pobrezia horrek aurrera jarraitzen du, ez? Eta guk ez dugu ikusten hor, baikortasunerako tarterik. Eta bere momentuan, lan erreformaren adostasuna iritsi zenean, guk hor nahiko irakurketa kritikoa egiten genuen, ez? Esaten genuelako, lan harremanetan, zeuden egiturazko arazo horiek lehengoratzeko edo horiei buelta emateko baitzuela balio izango eta horrelaxea izaten ari da, eta batez ere, arrakala handia daude momentu honetan lan munduan, emakume, migrante edo gazte izateagatik esate baterako. Ez da horrekin lotuta ere, ez da urten soldata minimo interprofesionala Hego Euskal Herrian 1.080 eurokoa izango da, hala ere ez duzuen nahikotzat eman. Kontutan izan behar da, Hego Euskal Herriko errealitateari erreparatuz eta Europako Karta Sozialak gomendatzen duen bataz besteko soldataren 160 kontutan hartzen balin badegu, kopuru hori 1.400 eurokoa dela, eta guk esaten duguna da, estatu mailan izan den akordio hori eta gutxieneko soldata igotzeko akordio hori, norabide honean doan akordio izanik ere, Hego Euskal Herriko errealitateari erreparatuta motz gelditzen dela, ez? Horregatik iruditzen zaigu, bertako errealitateari egokitzen zaion gutxieneko soldata bat ezartzea tokatzen dela, eta guk defendatzen dugun bidea horretarako da akordio intersektorial bat erdiestea. Horretarako bitartekoak, mekanismoak badaude, falta dana da borondate politikoa, ez dago patronalik horretarako borondaterik duenik, eta gure ustetan Jaurlaritzak edo Nafar gobernuak ere besterako jarrera bat erakutsi beharko lukete. Askoz ere jarrera proaktiboago bat, patronala interpelatzeko horrelako akordio bat erdiesteko gure eremuan, eta gutxieneko soldata horrek bertako errealitateari ahalik eta hobekien erantzun ahal izateko. Patronalak borondaterik ez eta erakunde politikoek badute?
Ez, esaten nuena, guk ikusten duguna da, ausardia politiko, determinazio politiko falta, egoera honetara ekarri gaituzten politika publiko horien norabidea aldatzeko. Azken batean, geroz eta esku gutxiagotan pilatzen den aberastasun banaketaren, banaketa ez banaketa, baizik eta konzentrazioaz hitz egin behar dugu, eta horri buelta emateko politika publiko birbanatzaileak behar dira, horri buelta emateko lehenik eta behin, soldatak eguneratu egin behar dira, erosalmena bermatu behar da, eta gutxieneko soldata bat ezarri behar da, baino era berean ere, heldu behar zaio, zerga politikari, diru gehiago bildu behar dalako, eta biltzen den diru hori modu egokiago batean banatu behar dalako, gero aurrekontu politika egoki baten bidez, zerbitzu publiko sendoen aldeko apustu eginez, eta behar sozial gehien duten herritar horientzako prestazio sozial egokiak ezarriz. Eta horrek eskatzen du patronalaren interesekin talka egitea, eta hori da gaur-gaurkoz ikusten ari ez garena. Horregatik, patronalaren interesekin talka ez egitearren, edo patronalaren neurrirako politikak egitearren, gero horrek ekartzen duena da, errealitatea zuritze behar hori, eta inolaz ere, errealitatea bideratzeko erabaki politikoak hartzea. Eta erabaki politikoekin lotuta ere ez, oposizioak aspalditik eskatzen zuen, eragile sozial eta sindikalek baita ere ez, eta badirudi zerga erreformaren bueltan ez da bai da hasiko dutela PSek eta EAJak EAen, nola jaso duzue berria? Baina esan, gustatuko litzaiguke horrela ez izatea, baina iruditzen zaigu hauteskunde kutsu handia duela, ez? Denbora daramagu eta ez labek bakarrik, edo ez ere sindikaletik bakarrik, baita ere oposiziotik eta hainbat alderdi politikoetatik ere, denbora da zerga erreforma sakon bat eskatzen ari garela, esan bezala politika birbanatzaileetarako, aberastasuna hobeto banatzeko ezinbesteko tresna dalako, gainera kontutan izan behar dugu EAeren kasuan kontzertu ekonomikoak horretarako eskuduntzak ematen dituela, baina, zoritxarrez, gaur arte ez da horretarako borondaterik egon, ez? Herri honetan egiten den zerga politikak asko begiratzen dio patronalari eta enpresarien interesei, aldiz gutxi herritarren eta langileen beharrei, ez? Guretzako margena egon badago, kontutan izan behar da gaur egun presio fiskalari dagokionez Europako bataz bestekoekin alderatuz oso beti gabiltzala, beste alde batetik ere gaur egun zerga bilketa hori batez ere langileen errentetan sostengatzen dela, 80% langileen errentetatik dator, eta 7% soilik adibidez sozietateen gaineko zergatik, ez? Eta sozietateen gaineko zerga gogoratu behar da enpresariek beraien irabazien arabera ordaintzen duten zerga bat dela. Beraz, badago asko hobetzeko, kapital errentak zergapetu behar dira, esaterako ondasunaren gaineko zergak ezarriz, edo, aipatzen nuen, sozietateen gaineko zerga horretako tipoak igoz, eta horren bueltan sortzen den ingenieria guzti hori debekatuz, ez? Hori da egin behar den erreforma, baina ez dakigu hori dan buruan daukaten erreforma EAJak eta PSek. Egia esan, orain arte erakutsi duten jarrerak, ez du ematen burua horretan daukatenik, eta gehiago hasieran esaten nuen bezala, kutsu elektoralista daukan iragarpen badela dirudiez. Edozein kasutan, iruditzen zaigu ere, eztabaida horretan parte hartze soziala sustatu behar dela, eta sindikatuok eta eragile sozialok ere eztabaida horren parte izan beharko genukela, eta horretarako bideak izan behar ditugula. Baina eurek progresibitatea handitzeaz aritu dira, ala ere ez dute bestelako zehaztasunik eman, hauteskunde kutsua aipatu zu, uste duzu hauteskundeak baino lehen argipenik egongo dela? Ez dakit, horrela eztabaida irekiko dela iragarri balin baute, posiblea da, ez, buruan zerbait izatea, baina progresibitatea hitz egingo balin bada, aipatu ditut, zenolako neurriak hartu beharko liratekeen, eta batez ere enpresa irabazien gainean badago asko betzeko, gaur egun ikusten ari gara enpresariak diru asko irabazten ari direla, baina gero diru hori ez da behar bezala bideratzen berriro ere zergak ez dituztelako ordaintzen, ez? Eta enpresariek zerga gutxiago ordaintzeak ez du esan nahi ekonomian diru gehiago inbertituko dutenik, ez du esan nahi ere enplegua mantenduko dutenik, esan nahi duena da, azken batean, enpresarien poltsikoetara diru gehiago joaten dela, ez? Eta, eskandalagarria da,
hainbat ere mutan, eta aste honetan bertan ezagutu, aste honetan ez, egun hauetan bertan ezagutu ditugu, hainbat banketxen diru irabaziak, eskandalagarria dena da, zenolako dividendo banaketak izaten ari diren hainbat enpresetan. Eta benetan progresibitatea hitz egingo bada, horretan erreparatu behar da, dividendo banaketa horiek mugatu edo debekatu egin behar dira, eta enpresek ordaintzen dituzten zergak handitu egin behar dira. Eta gaiz aldatuta Garbine, beste kontu bati iritzita, Bizkaiko metalgintzak badu hitzarmena, eta harrotasunez kontatu duzue hori. Bai, harrokeriari gabeko harrotasuna dela esango nuke, ez? Azken batean, sindikatu honek lan handia egin du Bizkaiko metalean, azkenean lortu den eta ireki den greba eta mobilizazio ziklo hori elikatzeko, langileek oso ondo erantzun dute, langileek oso argi zeukaten Bizkaiko metalean hitzarmen duin bat nahi zutela, eta langileen greba eta determinazio horri esker, patronalak bere jarrerak mugitu behar izan ditu, eta Jaurlaritzak ere, gatazkaren hasieran ertzantza langileak erreprimitzera bidaltzetik, beste jarrera bat hartu behar izan du, ez? Azken batean langileen borrokak posible egin du Jaurlaritzak ere beste bitartekaritza jarrera bat hartzea, eta eduki duinak mahai gainean jartzea, eta horrek patronalaren jarrera ere aldatzea ekarri du, egoera desblokeatzea ekarri du, eta hitzarmen oso duin bat sinatu ahal izan dugu, ez? Hitzarmen horrek azken batean aurrera pauso nabarmenak dituelako, hitzarmenaren iraunaldian KPI-aren araberako soldata igoerak bermatzen dira, lanaldi murrizketa dago, subrogazio eskubidea zabaltzen da, eta bestelako hainbat onura sozial ere. Horregatik, azaldu izan gara, esaten nuen bezala, harrokeriarik gabeko harrotasun horrekin. Eta greban gertaturiko istiluak, aipatu dituzu moduren batean ez, nola Jaurlaritzak polizia ere bidali izan duen, ez, langileen kontra egiteko, eta salatu zuen nola hitzarmena negoziatu artean langileak deklaratzera deituak izan direla. Bai, eta hori, guzti salagarria da, ez? Ikusten duguna da, gehiegitan, borroka sindikalaren kriminalizaziorako joera bat egon badagoela, erakutsi da eta egoerak erakutsi du kriminalizazio horrek langileak bere borrokaren karriletik ez dituela ateratzen, oraingoan ere horrela izan da, baina hor oraindik badago bide judizial bat edo ibilbide bat, eta egoera horiek salatzen jarraituko dugu, ze iruditzen zaigu borroka sindikala guztiz zilegia dela eta ezin dela inoiz kriminalizatu. Eta metalaz, orain Gipuzkoako hitzarmena faltatuko litzateke, ez? Hor zer espero da? Gaur arte adeik erakutsi duen jarrera, egia da negoziazioak ez duela oraindik ere bide luzerik egin, baina orain arte patronalak erakutsi duen jarrerak, Gipuzkoan ere, greba eta mobilizazioaren bidera eramango gaitu, ze gaur-gaurkoz ez du inolako borondaterik erakutsi hitzarmen duin baten negoziazio erreal batean sartzeko. Eta gero, Bizkaiko kasura bueltatuta, ez, gero beste hainbat esparrutan ere errepikatzen dena, ela kritiko izan da, ez, beste urte batzutan gertatu ez, bezala, aurtengoan, ez, hitzarmen honen prozesuarekin, eta lortu direnekin ere, ez, horren gainean zer duzu esateko? Egia esan, hitzarmenaren edukiekin baino estrategiarekin dauka zer ikusia, ez? Hemen deliberatuki elak hasieratik bere burua intersindikaletik kanpo uztea erabaki du, elak hasieratik alde bakarreko bide bat egitea erabaki du, gure ustetan hori arduragabekeria bada, ze horrek langileen indarra ahuldu besterik ez duelako egiten, baina, elak hori jarrera hori hartu du, eta elak grebak deitzeko asmo edo borondate izan arren, gero grebak lantzeko eta grebak egikaritzeko eta greba horiek aurrera ateratzeko ez du indar hori erakutsi, ez? Eta nik uste dut, eta esango nukena da, sektoreko langileek, Bizkaiko metalekoek oso garbi ikusi dutela, benetan greba horiek zein zuen artean atera behar izan ditugun, oso garbi ikusi dutela sindikatu honek greba horiek eta mobilizazio horiek aurrera ateratzeko egin duen lana zein izan den, eta baita ere oso argi ikusi dutela, elaren jarrera zein izan den, eta ela benetan ez dela egon hitzarmen horren negoziazioan pentsatzen, gehiago izan duela burua, ondorengo eguneko kritiketan pentsatzen, greba horiek aurrera ateratzen baino, ez?
Gainera, orain Bizkaian gaudela, zaharretzetako langileak grebara dituzte elako sindikatuko kideek, baina hor ere bazabiltzate lanean, sektore feminizatua da, honek irekitzen duen bestelako argazki batekin, zein da egoera? Guk ere hainbat greba eta mobilizazioen izan ditugu, eta hemen ere alde bakartasun horren beste adibide bat izan dugu, gatazka honetan, baina guk garbi ikusten duguna da, sektore feminizatuetan eta batez ere zaintzari lotutako lan hauetan gertatzen ari dena dela lan horien devaluazio bat badagoela, patronalaren ikuspegitik, patronalarentzat lan hauek balio gutxiago daukatela, etzaiela aitortzen daukaten balio politiko, ekonomiko eta sozial hori, eta horren atzean dagoena da, borroka oso eredugarriak aurrera eraman alen, arren hainbat eremuetan, kostatzen dela egoera hori desblokeatzea, hitzarmenak desblokeatzea, ez? Atzean dagoena da, batetik langileak, eta kasu askotan langile migratuak eta emakumeak nagusiki, esplotazio egoeretan lan egitera kondenatu nahi direla, baina era berean ere, honek zaintza eremuko eta zaintza ereduaren inguruko gogoeta sakon batera eraman behar gaitu, ez? Guztiok gure bizitzaren momenturen batean zainduak izan beharko dugu, eta langile hauek, lan baldintza kaskarra hauetan lan egiteaz gain, gaur-gaurkoz zaintza eredu duin bat ez daukagu bermatuta, ez? Ez da egon, apusturi, zaintza sistema publiko komunitario bat eraikitzeko edo sortzeko, zaintzarekin negozio egitea bilatu da, zaintza privatizatua dago, eta guzti horrek eraldaketa sakon bat eskatzen du, ez? Ereduaren inguruko gogoeta sakon bat bultzatu behar da, eta horrek ekarri behar du emakume horiek lan baldintza duinetan lan egitea ere. Egia da, sektore feminizatu horietan, zaintzari loturiko eremu horietan, hitzarmenen aldeko borroka eredugarriak aurrera eraman arren, hitzarmen horien desblokeoa kostatzen dela, baina egia da ere honek ez duela atzera bueltarik, ez? Emakume horiek ulertu dute eta badakite oso ondo borrokaren balioa zein dan, alduntze kolektibo bat ematen ari da emakume horien artean, eta lehentxo edo geroxo, egoera hauek desblokeora eramateko indar eta determinazio nahikoa dute, eta horrela izango da, eta gaina horretan ere eragina izan du ere, mugimendu feministak azken hilabete urteetan herri honetan egin duen lana eta egin duen ekarpenak ere. Desblokeatzeko diren hitzarmenak aipatu dituzu, ez? Hauek ere beste hainbat sektoretan aurkitu alditugu. Borroka ziklo berri bat zabalduko da, edo zabaldua 2023 urte berri honekin? Egia esan, aurrekaririk gabeko borroka ziklo batean gaudela esan dezakegu, eremu sindikalari dagokionez, hainbat eta hainbat sektoretan, 30 sektore ingurutan, irekiak daudelako borroka sindikal horiek, eta hori, azkeneko 2 ikasturtetan gertatu da nagusiki, ez? Zergatik gertatu da, ikusten dugulako patronalaren aldetik, badagoela borondate argi bat, batez ere soldatak eraisteko, soldatak erasotzeko, zailtasunak izaten ari garela soldaten erosahalmena bermatzeko, hori da korapilo nagusietako bat, eta horren aurrean ezinbestekoa dela gatazkak ugaritzea, ez? Eta hori da gertatzen ari dena, eta momenturen batean, borroka sindikaletan ematen ari den ugaritze horrekin batera, pentsionistak ere egiten ari diren mobilizazioekin, mugimendu feministarekin, berriro ere konfluentzia momentuak bilatzeko garaia iritsiko dela, eta ia esan horretan gaude, ez? Pentsionistak aipatu dituzu, ez? Orain erreformak abian daude bai Espainian, baita Frantzian ere, ez? Frantziako kasuan, eta Ipar Euskal Herrian mobilizazio handiak ikusten gabiltza, zuek ere mobilizazioa deitu duzu, ez? Ze balorazio egin daiteke, ez? Bi lurraldeetako prozesuak ezberdinak badira ere. Egia esan, Frantziaren kasuan, Macronen gobernuak adierazi du borondate argi bat pentsio sistema publikoa ahulduko duen neurri berriak inposatzeko, jubilazioa adina atzeratzearena edo jubilazioa kobratzeko baldintzak zailtzearena, eta horrek ekarri duena da erreakzio handi bat eta sindikatuak mobilizatzen ari dira, eta mobilizazio horien parte da nola ez.
Eta Espainiar estatuaren kasuan ikuskizun dago oraindik ere erreforma hori ze terminotan etorriko dan. Egia da, azken urteetan, gutxienez azken 5 erreformetan, hainbat neurri atzerakoi ezarri izan direla eta pentsio sistema publikoa ahulduz joan izan dela. Orain, badirudi eskriba ministroak beste ate bat gehiago ireki nahi diola pentsio sistemaren edo pentsioen kontrako erasoaldi horri, eta batez ere kotizazio urteak, pentsioa kalkulatzeko kotizazio urteak 30 urteetara atzeratzeak murrizketa larri bat ekarriko lukelako, ikusi behar da hori zertan gelditzen den, baina egia esan pentsio reforma termino horietan balin badator, murrizketa berriak izango genituzke, eta murrizketa berri horien aurrean erantzun sozial bat antolatzea beharrezkoa izango litzateke, ez? Orduan, badaukagu batetik, pentsioen erreformarena, beste alde batetik erosalmenaren galerarena eta bizitzaren garestitzeak nola eragiten ari duen, zerbitzu publikoetan izaten ari den pixkate desmantelamendu edo eraispen prozesu hori, guzti horrek sortzen duena da realitate sozial bat erantzunak eskatzen dituena, ez? Baina egia da horrelako erantzun orokor edo konfluentzia momentuak bilatzerakoan, horretarako arrazoiak egoteaz gain, giro sozial eta baldintza batzuk sortu behar direla, eta horrek eskatzen dituela sindikatuen eta eragile sozialen arteko gutxieneko adostasunak. Eta ikusiko dugu halako adostasunik aurtengo ikasturtean? Denborak esango du, ez? Denborak esango du, ze egia esan egoerak larritzen jarraitzen balin badu eta negoziazio kolektiboaren bilakaerak blokeo egoera hori gainditzeko ezintasun horretan jarraitzen balin badu eta egoerak esango du, baina egia esan sindikatu honek behintzat beti bilatuko ditu olako konfluentzia momentuak eta erantzun orokorragoak. Oso ondo, honekin hemen utziko dugu elkarrizketa Garbiñe, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.